demons. I can't slip it all away. My own hand tries to fuck me up. God only knows what would I give to make a lifetime friend who really loves me, who stays forever, who stays forever, forever beside me. When do I start making a life out of nothing? Darkness surrounds me. I'm a two faces and memories. I was blind, the skies are black, and now I'm struggling to let go. Running into ghosts, I guess I'm thinking what it won't be like to meet someone else. I hate my reflection in the mirror. I don't know to turn it on. I've been trying my whole life and now I'm breaking. This is a take my let's work together forever now. I know you've been fantasy. Just remember it's not over. So take my hand and it's not Arratsaldeon. Ay. Metalcore, porque da Metalcore. la respuesta fácil, ¿no? O sea, badakuz hardcoreko, pues, yo que sé, pintzarra batzuk, baina, bai, robotiko, igual, ganantzia gehiago. O sea, ganantzia gehiagi. Edo da el gate, orain? Antzeko? A ver. A ver. Hola, bai, ez? Vale, ondo. Bai, metalkorra, baina badakigu pues hori, hardcoreko pintzela batzuk, bai, gustatzen zaigu asko, pues yo que sé, jenta, dakigu progresiboko zeo zer, baina, yo que sé, la respuesta fácil, o sea, metalcore egiten dugu, o sea, metalcore. Bai, mismo, metal moderno, no me mojo. Esango nuke metalcore. Azkenean metalcore ere bai hartzen ditu beste generoko gauza asko, orduan uste dute errezena dela gu esateko zer jotzen dugu.
ba, bueno, azten naz nik, baina zen nintzen gitarra jotzen duela, bueno, serio, duela 6 bat urte, igual, ongen sartu baino urte bat, baino lehen. Osea, que, badara batzat, como 7 urte edo, gitarra klasikoarekin, osea, oso, bueno, yo que sé, mitiko, nire kontuz, eta bebai egon nintzen, partikular, pues eso, banan-banako klase partikularretan, baina hori, pues, nire kontuz junaz ikasten. Bueno, igual, presentatuko naz, lehenengo, igual, hobeto, no? Ni David naz, Obrotol Killerreko gitarrista, eta algortakoa naz. Eta, bueno, hori da. 7-6 bat urte eramatzat. Serio, 5 urte. Ja, bueno, cositas. Baina ez, osea, naz, gustatzen zait gehiago gitarra rítmica. Naz un friki de los patrones del pal minut. Baina, bueno, poco, osea, abestiak, pues eskatzen zuen. Osea, un poco más melódica, pues un solillo. Ba, nire kasuan 10 urte daramate gitarra jotzen, 17 urterekin hasi nintzen eta hori nago 27 ditu dela, ba, hori, 10 urte justu. Eta hasi nintzen gitarrarekin direkto, nire etxanen hasieran ez zen oso ondo ikusten eta nire aitak ezagutu zuenean nire lagun bat, Niko Barandiko, eta Leitu Eskrimi ikusi zuenean en directo, dijo, bueno, vale, te dejo tocar. Niko esan zidan te enseño a tocar, da hasi nintzen direkto gitarra elektrikarekin eta egon nintzen lehenengo urtea Nikorekin irakatsi zidan bera gitarra elektrikoa jotzera, eta handik aurrera ba, nire kontuz, bai egon naiz beste klase batzutan, baina beste ez metal enfokatuta, jazz eta hori baizik izateko nozio pizka bat gehiago zer den gitarra, egon nintzen beste urte bat, eta hori izan da guztia, eta hori orain arte. Aurrera nor jakin, bueno, David Erantzetik intentando pillar lo que hace. Esan du friki bat dela eta egia da, eta gauza asko egiten dituenak bera, gero egon ez nire atzetik ikasten, bera bezala jotzeko. Ja. Bai, memoria bat. Bai. Pues, bai, depende, osea, badauz, osea, osea, gu somos bedroom guitarrist, osea, termino moderno hori, osea, queda friki batzuk, gauz geure etxean, soinu txartelakaz, eta pues, jo que se, eta pues, bateriak programatzen edo eta riffak jotzen, eta holan sortzen direz. Bai, osea, egia da, que sekzio batzuk egin ditugu, zera, la manera más old school. Osea, taldeak jotzen, eza lokalean, eta gauzak frogatzen, baina abestien gehiengoa etxean. Idei generala, normalean, idei generala beti ateratzen da gure etxetik. Normalean, orain dabizen etxetik, baina normalean hori da. Idei hasiera, etxetik ateratzen da beti.
Bai, eta gero, bai, sortzen direz, ideiak, baina gero, batera jatzen gara, eta, pues, yo que sé, bateria jolearekin realizatzen dituguz, oza, ez egiteko la mítica de guitarrist drums, planek, oza, ni niretzean, pues, yo que sé, me hago la paja mental, eta egiten doaz unas baterías que son una puta locura. Bai. Bai. Eta ni, pues, pentsatzen dut, claro, ni esaten dut, bueno, du, esto está todo guapo, baina, claro, bai, inbar da balantze bat, no? Baina hori, oza, gara oso, oza, tenemos esa parte tradicional, oza, egiten dituguz, tema guztiek lantzen dituguz batera. Depende da bestia, es que depende da bestia, oza, normalean bai, baina, yo que sé, igual patroi bategaz, eta igual patroia dekogu, pues, yo que sé, que en la cabeza, eta plasmatzen dugu midian, en las baterías MIDI, eta gero ja komposatzen dugu rifa. Baina bai, oza, gehiengoan, rifa gastatzen dira. Bai, soin, ja. A ver, zeru nazoin. Orain no eta igual. Igotzen baduto. Hemendik, desde el lado. A ver. Bueno, fallos técnicos. Fallos técnicos, bai, ya está, hemen hau jarrita, oain entzute zait. Es que neukan, bueno, en fin, neukan jarrita gauza bat gonbidatuan, sin más, utziko duen, guazera aurrera, no pasa nada. Bai. Hashtag profesional, dio, lakuna. Bueno. Pixkaneka. Hori da, imaginatzen dudana bai da, azken kontua dela letra, edo melodia, edo ahotsak egiten duna. Ala ez da? Bai, azken puntua direz letrak. Bai. Kontuz, letrak eta melodiak. Oain entzute zaizu pila bat. Oain gehiagi, bai. Oain exagerado. A fuego. A ver, igual zan, porque lo tenía activado el monitoring. Eta eso me estaba jodiendo un poco. Oiek zaude robot moduan. Dai. A ver. Bai, nik uste ez dakit volumenarekin daukan zer ikusia, ez dakit. Baina, bueno, ikusi aldez duen nire ez nagoela hitz egiteko, ze egon nahi tamar minutu mikrofona desaktibatuta. Ja. A ver, igual tengo que ser ajustar automáticamente el volumen del micrófono. Con eso... Baina nire zentute zaizu ondo. Ondo? Oain bai. Bai. Momentu honetan bai, baina, claro, quién sabe urrengoan, ez? Baina, bueno. Ja. Esan dezu orduan hori bai, letrak eta ahotsaren kontuarekin nahi ginen. Hori azkenerako utzi hui dezua. Azkenerako. Bai, normalen bai. Eta... Zaila instrumentala asentatu da dekogunean, azten gara letrekin eta... Bai, hasi hartzen behartzen nuen. Bai da. Guk izaten dugu kontuan, usten dugu amaierarako agotza, baina izaten dugu kontuan, adibidez, daukagu lau buelta riff bat, baina letrak eskatzen badigu 6 bueltara eramatea edo mostea, zen letra hau esan nahi dut hori, kuentan izaten dugu eta modifikatzen dugu, eta batzuetan gauza batzuk politak ateratzen dira lehenago eta hori, eta gero horri buruz konposatzen dugu. Baina normalean, bai, azkenean erabiltzen da. Bai, nik uste normalena hori dela ez talde guztietan, edo. Normalean, uste dut baietz.
Bueno, galdera klasikoetako bat. Our Natural Killer zer da? Demokrazia ala diktadura? Nik esango nuke que fluctúa mucho. Eta hau da, gauza da, hasieran David sartu zenean oso txikia zen, eta horrekin nik ez zeukan trebetasun, gaur egun daukan trebetasuna, eta orduan nik egiten dituen gauza asko, gaur, gero, bera hartu zuen trebetasun handia, eta nik nire bizitza pribatuaren gaz, lana eta hori ez nukan lehen nuen denbora berbera. Orduan bera hasi zen gauzak egiten. Eta nik, negoen beratzetik, hau bai, ez, baina hitz egiten. Claro, gauza bat da, dago puntu bat, nik ez daukadala denborak egiteko, orduan berak egiten badu abesti bat, konposaketa batekin, eta nik behar bada, zeo zer aldatuko nuen, baina ez dauka denbora, pues no me va a poner toca pelotas, a decirle, zeusa de lan egiten, eta nik ez, orduan, vale, baina guztion ok bilatzen dugu beti, guztiok adosa egoteko. Barkatu txiste txarra baino guztion onk bilatze dezue. Guztion onkeia, bai. Bai, eske azkerrik esan duen bezala, bai, demokrazia bat da, baina, como que los roles se cambiaron, ni sartu nintzanean, umemoko bat nintzen, matago bat. Mazazpilotekin sartu nintzen, eta no tenía ni puta idea de nada, no sabía ni por dónde me venía el aire. Baina, gero, pues, hasi nintzen, pues, frikeatzen eta denbora asko sartzen, eta por, pues, plan kontuengatik eta bizitzaren kontuengatik, ni sartu izan aldut, pues, denbora pilo bat. Eta, pues, horretik, konposaketan, pues, ni ibili naz, ni izan naiz como el que más horas ha metido. Baina beti bidaltzen dugu, bai, guztion adostasuna. Vale. Eta guztion opinioak, ez da, que, venga, esto está así y se queda. Ados. Bidaltzen dugu feedbacka eta asko lantzen dugu. Bai, nik ezin dudanean nik lan egin, bai, nik ezin badut hainbeste lan egin, pues soy más flexible, David egiten duen lanarekin, behar da nik egingo nuke ezberdin, baina ez dago txarto bera egin duen orduan, perfecto, nik badaukat denbora, berarekin zertzen naiz, eta egiten dugu bion artean, eta nik daukadanean denbora, eta bera ez, nik egiten dut. Eta hor flexibilitatea erabiltzen dugu. Eske hor askotan, da nik uste hau izan zuen Mikel Kazali, zoak izue zeakoa, anestesiako Mikel. Anestesia bai, baina Mikel ez. Pues anestesiako gitarrista tximeluzea, zela baita ere Kuraiako bajista eta Negu Gorriakeko bajista, eta bueno, sin más, un mitikazo, ez? Eta tiba esatezun, azkenean beretzat agintzen duela lanak. Rollo, zuk egin dezu lan gehiago beste baino, ez igual beste baino, zuk egin dezu lan bat, beste egin ez dutena, karo, zuk hor pixu bat ekstra daukazu, ez da, zuek esaten dezuena da, ez? Azkenean, eta baita ere da, zuk esaten dezuna, nik baldima dago zer, hau da, nire iritzia da, baina baldima dago zerbait, igual aldatuko zenukena edo ezberdin egingo zenukena, esatearekin ez du balio, tio. Eman behar diozu aukera ekstra hori, en plan, bueno, hau honen partez, hau egiten badugu zer moduz, ez? Baldima da bakarrik, hau sin más, eta ja, bada hori. Feedback detallado, eta... Hori da. Bai, horretzen dut. Hori da. Bai, justu horrekin ez dago problemarik, ondo ari gara, eta oin lan berriaren komposizioarekin gabiltz. Bai? Behar dugun denbora, eta danak gustura egoteko, eta alde neinean, que todos pongamos cosas en la mesa. Perfecto. Vale, orduan Daviden diktadura bat. Aipatu dezuzuk azier, hori, ibili zinela igual jaza eta beste tipo batzutako gauzak edo ikasten, galdero biontza digoa, baina pixkat hildo hortatik digoa. Baukazu teoria musikal, harmonia, edo horrelako noziorik eta erabiltze dituzue, edo da gehiago belarriak eramaten zaituzten lekura?
nik uste dute nire kasuan da belarria eramaten diren kasuan. Batzuetan apoioa daukat ikasi nuenean, baina beti da me mola esto y tiro por esto. Ez naiz azten si cojo, ez da, me mola esto, voy a por esto, eta ja batzuetan erabili badut edo laguntza bada ikasi nuena erabiltzen dut. Dakito. Zure kasuan, David? Ni naz cromañón bat, ni ez dut iderik ez. Osa, ni con suerte me sé las notas, o sea, la afinación, baina, eta, bueno, me sé los acordes básicos, bakizu las figuras, baina horretaz aparte, que va, ez dekot formazio klasikorik, osa, dana belarriz. Daukan meritoa horrek, Ditut nozioak, bai. Osa, a ver, tiene sus partes útiles el saber, ¿no? En que, o sea, por qué tonalidades moverte, las notas tal, tema armonías y tal, pues igual, errastasun asko, pues emango lizkidak, ni asko baino bat. Hau da beti, men podcast hontan beti aipatzen dugun tema bada, ez? Ze puntutaraino igual, baldimak izu teoria gehiegi edo, rollo galtzen dezula freskotasuna egiten dezunean. Bai. Esate dute, gero, etortzen zaizu kurko egin bat, etzakiela, supuestamente etzekiela teoria musikalik, eta egiten ditu gauza batzuk, joder, musikalki, teorikoki analizatzen dituzu, eta da barbaridade bat, en plan de, hostia, tipo honek egin du no sé qué movida con no sé qué tal, eta, ez dakit, tema interesantea da, baino. Ba, azkenean nik uste dut dela lan eta lan egitea, eta egoten bazara egun guztian gitarrarekin modu batean edo modu bestean helduko zara egin nahi duzunari, ordan behar da, dakaso errementea batzuk eta beste batzuk ez dituzu. Adibidez, David ez dauka, esan duen bezala, ez dauka habilitate batzuk, harmonia eta hori, baina dauetan, ni baino asko trebeago da, eta konposatzen duenean, nabaritzen da, ze dauan apoiatzen dela konposaketak egiteko. Zu dituzu herramientak ezberdinak eta daukasuna erabiltzen duzu ahal duzun modu hoberenean. Es que ni naz hau, tío, ni naz cromañón, palo seco, oza, bebai, oza, gure komposizioak oso ritmikoak direz, oza, ez dako, oza, baitu guz akordeak eta, pues, bueno, armonia eta melodia parteak, baina oso teknikoa da, en plan, mucho 0-0, palmute, chus, oza, riffak direz, pues oso, hori, o sea, muy rítmicos, ez da... Ba, hori bilatze zu, ez? Una paja mental, ja. Baina, es que asierrek esan duen bezala, oza, ni... Oza, daukat formazio gehiago dauean. Vale. O sea, no sé solfeo, pero sé de cubase, ¿sabes? Pues me apaño, o sea, con lo que me falta, lo compenso con otro... Oengo, en plan, te falta calle verán, te falta cubase. Te falta cubase. Te falta cubase. Ba, uste dut gaina, es que horrela, gauzak horrela hilatzen amaitzen degunean dala, hostia, ze urrengo galdera daukadana da, eta badakit hemen baietz esango diatzuela, aber soinuaren sibaritak zareten edo ez. Aber ze puntutaraino dan soinua eta rollo, pluginak, dauak, soinua en si, ze puntutaraino den garrantzitsua onkentzat. Oso garrantzitsua. O sea, igual, gero, me voy a comer mis palabras, porque está aquí no la o sea, cómo vamos a sonar, gero frogak egiten, baina oso garrantzitsua. O sea, oso metikulosoak gara tonoekin, eta, bai, pues, yo que sé, kontzertuetako sesiñoekin eta prestaketarekin, eta demora asko ematen diogu preprodukzioari. Bai, kontzertuetako, pues, yo que sé, proiektuetan, zein autoekoizpeneko proiektuetan. Osa, oso metikulosoak gara. Zeuek grabatzen dezua, diskoa? Bai, dana. Nik produzitutako, nik ekotzitako diskoa da. Osa, hemen nire etxean. Ostia, oso ondo sonatze du, Mi esker. Bai. Gainera, nire lehenengo lana da izan da. Joder. Osa, nire kojonat egon nintzen, eta oso raiauta. Osa, mitiko el síndrome del impostor. Osa, porque claro, es que depende ese generoetan, osa, eslama egiten egingo bagenu, que es como más, pues yo que sé, las producciones son más, o sea, jendeak ez da hain cabrona.
Ya. ¿sabes? Con la crítica. Justo metalcorean, con todo el elitismo ese que hay, de que tienes que tener una superproducción. Bai, hori Pues sí, pena bada, ze gaur egun ya. metalean ja, iritsi gara puntu batera sonatze dezu a perfección máxima de todo, edo ja jendeak bai egia da, bai, Edo zara amar bat, edo amateur zara, ez dago punto medio, ezin zara izan bederatzi Total. bat, edo amar, edo amateur. Total, bai. Claro, eso es. Bai. Eta, bueno, jakinda hori, zean, jotzen zuela, hau ez dakit, nor kontatu zidan. Igual izan daiteke Andoni Zudupe, zautezu Andoni Zudupe misen abime zautezue? Bai, Andoni, bai. Uste eta Andonik esan komentatu zidala hori, zuek eramate dezuela ampli bat edo multiefektos bat eraman beharrean, direktamente kontzertutara zoazte portatilarekin, gitarrak soinu txartelera sartu, eta dauzkaztu efektuak automatizatuta. Ze movida da hori? A ver si no alio. Hemen dekot proiektua. Osa, jotzen dugu, dana hasi izan, porque no había plata. Ah, O sea, al izango bagenu, pues tendríamos un quad cortex cada uno, ja. baino dana hasi izan, pues eso. O sea, ikusi gendun jolitzalako bi gitarristak jotzen zuten pluginekean. O sea, esan plugin, etapa de potencia eta pantalla. Ah, Y nos flipó. Eta, pues, hartu genuen ideia hori, eta base horrekaz, pues, montau gendun pues, proiektu guztia. Bai. Eta, gauza da, dekogu soinu txartel handi bat, Behringer 18-20 bat. Osa, una txartela con muchas entradas. bai. Eta, erabiltzen dugu como mesa de mezclas, porque monitorrak kubaserekin egiten dituguz. No, barkatu, monitorrak kubaserekin. Bai, bueno, Kontzertuetan entzuten duguna kaskuetan, daramaguna, normalean beste bandetai teknikariak egiten dio. Bai. Guk etxetik daramagu preparatuta. Orduan ez dugu froga soinuetan ez dugu denbora inbertitu behar horretan. Zer ja, entzuten dugunan Ostra. dago ja preparatuta. Claro. Begiratu. A ver, konpartituko dut pantalla nire kamaran, alba da, dekot sesioa hemen. Eta igual, pues azaltzeko errazagoa da. Momentu bat, a ver, captura de pantalla. Baina hori, oza, gero erabiltzen ditugu pluginak, eta daukagu un proiektu Cubase, una timeline, klaketa bategaz. Eta Vale. dituguz, a ver, pantalla número 1. Vale, ahí está. A ver. Bueno, gutxi gora bera. Hauek dire sintetizadoreak. Aha. Daukagu hori, el timeline abestiekaz. A ver, momentu bat, que saiatuko naz jartzen nire kamera be bai. Esto es las maravillas del directo. A ver. Qué habilidoso, tipoa, No, a ver, no es un matado, o sea... Prueba... A ver. A ver. Modo streamer. A ver. Aquí. A ver. Así que, The Ghost, pues la timeline, con klaketagaz, Bai. eta gero dituguz, hemen, pues, yo que sé, por cada, una pista por cada tipo de efecto, pues yo que sé, guitarra rítmicoa, lida eta el clean. Eta dituguz pluginak, a ver, pluginak, eta pues, a medida que va cambiando el tema, pues dituguz hemen automatizazioak, pues yo que sé, efecto radio, pues efecto radio. Tono aldaketa bat, pues tono aldaketa. Eta daukagu dana, o sea, las secuencias, el bajo disparado, porque ya este cubo bajista. Ah. Eta bebai daukaguz monitorrak, con el sistema de buses de Cubase. A ver, así lo puedo abrir. Dituguz hemen, erabiltzen dugu, pues, como una mesa de mezclas. Vale. Eta egiten dituguz monitoreak. Bakoitzarentzako ateratze dezue. Bai. Joder, hau Osea, etorkizuna da, Hostias. dana portátil bategaz. A ver, se te peta el portátil,
Ja. Gu daramagu plan B asko, daramagu ordenagailu bat dela bakarrik onkena, eta ez da erabiltzen zertarako onki izan ezik, da David erakutsi duen portatila. Bai. Gero beste aldetik, nik daramat nire portatila hasieran erabiltzen genuena, oraindik daramat, eta beti aktualizatzen dut, eta egia esan da, ia erabiltzen dut bakarrik onkerako, eta gero gitarra jotzeko, ze azkenean plan B bat da, eta oso garrantzitsua da, orduan, hau bai lo cuido como el otro, oro en paño. Gero dakit David darama 30.000 instaladores, 30.000 versiones del proyecto que okupatzen dutela gutxiago eta dira sencilloagoago pasar el mal trago. Baina oraindik ez dugu portatilaren gatik ez dugu inoiz. Izan ditugu 1000 problema jende guztia bezala, baina ordenagailuaren gatik inoiz. Joder. Eta gainera gaur egun, klaketak erabiltzen dituzten talde gehienak erabiltzen dute portatila, sí o sí. El portátil da como una pieza más. Bai. Gure kasuan, pues, da dana. Dana dau zentratuta en el portátil. Dituguz H eta Bion gitarrak, eta bere automatizazioak, eta monitorrak eta sekuentziak. Eta horrekin, pues, moldatzen gara. Daukagu rack bat, eta jo dezakegu, pues, edonon. Sí que, lo que sí, somos muy partidarios de los amplis. Vale. Porque, somos Team Digital, baina aldo gunean beti erabiltzen ditugu amplificadoreak. Amplificador y pantalla. Vale. Amplificador, bueno, etapa de potencia. Porque depende ze aretoetan, pues, es que ampli en presencia, oso garrantzitsua. Claro. Te llena. El bolo es muy diferente así sale solo por las peas que si te sale adelante. Claro. Claro. Jotzen dugunean eszenario oso handi batean festivala izan zenez adibidez KB Fest, ez dugu erabiltzen pantaiak, edo bai han badaude, baina ez gara preocupatzen, azkenean potentzia asko dauka eszenario horiek, baina jotzen dugunean gaztetxe, ez dakiz zer, Amamos el barro. Amamos el barro. Fanes número 1 del barro. Sí. Joder, eta horietan erabiltzen dugu. Hau oso interesgarri iruditu zait, baina aurrera jarraituko dugu, ze bestela geldituko zaigu. Podemos ir friqueando aquí horas. Es que, hau normalean esan dizuet baitare direktoz kanpo, baina gustatzen zait baitare direktoan berriz errepikatzea. Eskerrik asko, hemen egoteagatik, ze badakit azkenean igande arratsaldea da, eta, hemen entreke egin degula prestaketa guztia, eta gero hemen baita ere egongo garela ordu bete pasatxo, hori, eskertze dizuet dela benetan gonbidapena onartu izana, eta ea behintzat ondo pasatze duzuen. Joe, bai, guretzako placer bat da, Eskerrik asko zuri, eta bai, placer bat da guretzat hemen hitz egiten egotea, eta entretenigarria da, ez dago problemarik, orduan, mira esker zuri. Nik bada esan egiten dut, gainera obligatu zaitu dela Asier geistera lau movida, deskargatu Asier ez dakizuen entzat, Asier deskargatu gara izan dut lau movida, gitarra entzuteko, baina orain, entzungo da gitarra oso ondo, espero dut. Espero. Orduan, sartuko garaia teknikaren atalera, bale? Eta hemen horregatik pixkat gitarraren galderak dijoaz pixkat hemendik. Lehenengo galdera da, teknika rutinarik daukazuen. Ez? Nire parte ez. Jotzen, ez daukat teknika rutina bai egiten dudala batzuet pasatzen naiz lehenengo berotzen dut, gauzak errazak jotzen. Gero, depende de zer egin behar dudan, kontzertua badaukagu gutxi barru kaliento, kontzertua jotzen dut, txarto jo dudana berriro jotzen dut, eta ja gero azten naiz jotzen por diversión, ni nahi dudana, eta ez badaukagu kontzerturik, baina azten naiz ahi pasando por escalas eta gauza horiek, baina ez naiz oso rigidota parte horretan. Zu, David? Ni igual rigido naz, bai jotzen dut, pues, yo que sé, mínimo una vez el set, egunero. Eta jotzen ditut, pues yo que sé, ejercicios de técnica. Baina sobre todo, coverrak. Coverrak, pues, egiten ditut. Me centro en aprender canciones, ikusten ditut nola jotzen duten, pues yo que sé,
monumentzeko friki bat naz, pues, igual nola jotzen duen John Brown, erabiltzen duen metodoa, eta saiatzen naz bebai, gauzak garbi ateratzen, baina ez daukot como una rutina, en plan, escala de no sé qué. Egiten duena jendea, ama 5 minuto eskala, 20 minuto ez dakiz zer, hori ez bat ez da bestea. Gero bakoitza, baina biok gara, como me mola esta canción, gauza asko gustuko ditudala eta niri gustatuko litzaidake erabiltzea, hartzen dugu cover hori eta azten gara jotzen. Eta nik uste bioka hor da egiten dugula, parecido. Sí, que por eso no somos muy virtuosos también, somos guitarristas humildes. Bueno, pues, lo que nos gusta. Baita ere virtuoso asunto hori da nahiko polémico, entre comillas, adibidez, adibidea jartzeko, Mexugaren mitiko Bleed, ez? Gitarrarekin. Hori virtuosoa da edo ez? Zer niretzat bada. Ja, es que hori da depende. Bleed justo ni nagoin ikasten. Baina, es que tiene truco. Como todo tiene truco, Ya. Baina... Claro, bai da hacia donde tú tires como guitarrista, ¿no? Porque daude técnica ugari, estilo ugari, zeu izan alzara pues, más rítmico, más de leads, igual jotzen su fingerstyle que flipas. Da igual para donde orientes. Azkenean hori da esan nahi duana ez, askotan begiratzen degula guitarrista virtuosoa, ¿ves? Pues el que te hace 800 sweeps a toda hostia, Eta da, en plan de, bueno, vale, baina pertsona hori da virtuosoa sweep egiten. Baina gero igual jartze diozu un finger picking o un tal, eta igual ez daukain besteko, ez dakit. Urrengo galdera da, zuen teknika favoritoa. No, la técnica favoritoa... Down picking. Down picking, biok. Cromañón de los chubos. Pero, chon. Bera da John Brown friki bat, ni naz Josh Middleton friki bat, silosisekoa, down picking a fondo eta super askar orduan, biok gara down picking eta zero. Down picking palmute, dezta, baita ere. Bai. Ados. Orain, nahi dudana jakin da, teknikaren bat saiatu zatera ikasten, noizbait, eta ez dezuela lortu, izan dela en plan de hau gehiagi da, non llego, eta utzi dezuela hor bidean. El chicken pick, hakizu el hori de más fingerstyle. Eta zuk hasier? Que jotzen dute... Sweet picking. Vale, es que... Ez dago manera. Bioi galdetu nahi nizuen, ze orain jo behar dezue. Mesedez. Sweet picking bat. Ez, zure kasuan chicken. No... Joder, pero no me salió, yo no... Baina es que horregatik da. Buah, pero que no sé ni por dónde empezar, ni saiatu nintzen ikusten eta no le saqué ni de coña. Pues si no, algo más posible que podría... Que me cueste, pero que ya he intentado más, igual sweep picking a bebai. Vale. Daukaztu hasier plugina piztu gabe uste dut, nago frogatzen ez dute askotan egin eta nago berotu gabe, ze hemen jotzerakoan ez nuen usten sweep picking batekin astean. Jotzen duzu lehena? Edo ni? A ver, porque yo no... A ver, ¿esto es una guitarra? Jartzen da, bai. A ver. Escucha, dago robot moduan gitarra, bai. Es que... Sobre la ganancia... Qué guarrado. Tengo como game que llegue. Hor, azkenan nola ruteatu duzu, David, OBS-tik? Ez dekot OBS-tik, dekot metido en la tarjeta directamente. Horra ondo. Es que me has tenido demasiado ruido. Festa. Es que
Tranquil. A ver, ala ere, hostia, kostatu alizateko biok nahiko txukun, No va mal, Nik ez negoen jotzen... Nik negoen volumen, así que baina nik ez nahi txukun, Bueno, hombre. Nah, ezinezkoa. Es que rápido es que ezinezkoa da. Bai, ez da erraza. A ver, hau da, pixkat, hau ez pentsatzuei bakarrik egin dizuedanik. Esto se lo he hecho, literalmente hemen pasatu diren guztiei, Eta ez da ridikulizazio bat, sino vamos a echar unas risas, eta gero eukiko dezu aukera ja txuleatzeko gehiago. Oraindik sufritu araziko zaituztet pixka bat gehiago. Badago zatiren bat onken, bai entsaioan edo bai kontzertuan zaudetela, eta ja zaudetela prestatuta en plan de, venga, mentalizate, badator zati hori, hay que prepararse. Badago, imaginatze dut badagoela horlako zerbait, ezta? Bai, badago, pues solo gehienak. Badago adibidez, Something Like to Believe Ineko soloa, pues ahí cuando viene, pues urduri jartzen da. Badakizu orain eskatuko dizudala jotzeko, ezta? Bai, jotzeko, bai, bakit. A ver, itxaron hasier momentu bat. Si las automatizaciones es raro, porque Decot octavasiño, que muy movidas, entzuten da oso plano. Baina entzun da oso guapo, A ver si lo puedo poner, pero es que no me funciona el canal de lead. Eta zier joan pentsatzen, a ber zein den zati hori zuretzat. Nik hago askoz tranquilagoz, berak hartu zuen bere soloak beraz jotzen ditu, eta nire soloak bera jotzen ditu. Orduan, jo ahi nago tranquil. Baina ez dago riff bat edo, edo momenturen bat edo... Bai, dauz parte batzuk ez nago en plan, si la cago, la lío y a tomar por culo canción, dago baina... Dira, saietuan ezera oso garbi jotzeaz, eta, bueno, oso garbi jotze, abestia aurrera doa. Baina dira, zailat, riff batzuk. Baina dira, David jotzen dituen riff berberak, orduan. Daukat beste soporte bat, gauz bi gitarra riff berbera jotzen, egiten badut riffa ez oso garbi, baina ondo da eginda banago, bueno, bera egin du be bai, orduan. Ez daukat bela duen presioa. Baina, bueno, alare mojate, bota riff bat, hombre. Daukar riff bat, dela la que en su llamamos La Imposible, with abestia, with rekin jotzen duguna, eta dauka parte bat oso rollo un proces dela egiten duzuna zarata, eta hori jotzen dugunean, kontzertuan, ja zauz, nekatuta zezaudez, salto egin eta hori jertzen denean zuzenean da, como, ostia, nekatuta nago, ondo egin behar dut, eta da... Txarto egin dudala, baina, bueno, tuturrukutukutuka egiten duzu patron bat, dela zaratarekin, zaude trasteak apretatzen, bat daude bakarrik kuerda muteatzen, eta hori azkar egitea, eta ondo egitea, para que sea nítido, hori en directo me putea. Ados. Bai, tal rítmico bat da, es un riff puto, porque es... Manuel Gardener Fernández, ezauten dozu? Manuel, hori da tipoa dijoala con doble guitarra, es... da, banda bat, Alemaniakoa, bat egizu Jared Dines nordean. Bai. Pues tipoak funatu zuen a este chaval, porque esaten zuen que era speed up. Ajá. Duela urde asko, baina da un pau que toca que flipas, oso perkusibo. Bai, sonatze egit, izenak sonatze egit, hori fijo. Bai, da, igual un poco rollo polifia.
pues hori, pues sartu neman un riff un poco percusivo, baina direz, o sea, sacarlo limpio es puto, también me cuesta. Ados. Bueno, tranquil, ja, uste dut, sufrimenduaren atala bukatu dugu. Orduan, orain eskatuko dizuet, hau beti esplikatzen dut, ja, norbait baldin badago astero hau ikusten nahi dana, egongo da ja potrotatik gora eginda, baina nik bada espada esplikatuko dizuet prozesu guztia, bale? Ni naiz tapinaren oso frikia, eta beti izan naiz tapinaren oso frikia, orduan, movida hau egin nuenean, egin nuen, pues voy a poner como el test del tapin, ez? Tapinaren testa. Orduan, eskatzen nien gobidatu guztiei tapin bat jotzeko. Baina gero, etorri zitzaidan tipo bat, etzekiela tapina jotzen, baina jo zuen rifardo bat que flipas. Eta hor esan nuen, bueno, hemendik aurrera, baita ere jarriko dut, tapinaren testa, edo rifardoaren testa. Eta gero konturatu nintzen, badagoela jende bat, adibidez, finger pickingean oso ona, baina ez dakiena rifak jotzen, eta orduan jatera dune hirugarren atala dela arpegioaren testa. Resumen, jo behar didazue bakoitzak, edo tapin bat, edo rifardo bat, edo arpegio bat. Uste dut ja hasi dela horre preparatzen. Ikusten da oso raro. Neukan horrelako tapin bat, bere egunean onken jotzen duen abesti batean, eta jaz dute gogoratzen. Horrelako zeo zer zen, ez dut gogoratzen, baina zeo zer... tontakeriak, baina ez dakit oso ondo egiten, Nek ez naiz tapping master. Oso ritmikoak gara bio. Igual tappingen kontuan, zierrek deko habilitate jau. Ni deko tapping bakarra, baina... Naz team riffs. Bueno, bota riffa nahi baduzu, Te pena, tío, así dela ondo sonidoa, baina gero robotizatu dela erdian. Saiatzen naiz ni riff hori jotzean, nahi baduzu. Saiatzen naiz ni. Buah, brutal, Baina bueno. Brutal. Putada el soinua. Me jode porque ni naso oso meticuloso soinuarekin. Baina nik uste arazoa dela ez da zure errua, esan da nabarmena da dela algo rollo de conexiones edo zerbait horren, bai, zeske da, orain entzut ezagizu ondo, eta gero batea robotik, eta gero ondo, eta da, ez dakit. Bueno, hemen txatean etorri da Amigo Miserable izeneko pertsona bat, eta zen du jajaja nire gitarristak onenak, eta gero etorri da Ninton Ryu izeneko beste bat, eta dio bateri jolea dela, kriston paketeak zaretela, eta rifazos bien txunkiz. Tal cual, es que son unos paquetones, o sea... Que zurra hori. No, guk ikusten dudala dago jende asko oso ondo jotzen duela gauza asko eta gero bere banda. Guk ikusten dut David eta gu gara makinas ejecutoras. Ikasi konposatu dugu hau eta ikasi dugu hau jotzea ondo eta bakarri jotzen dugu hori eta ez denean hori ez, plan gara makinas ejecutoras de onk. Beste guztia ez daukagu ezer. Ados. Eskatuko dizuet, orain bi galdera gehiago zaizkit atal hontan, naiz da ez diren galdera en si teknikari buruz, baina bueno, eta gero ja pasatuko gara azken atalera, ados? Zeia goaz 50 minutu, eta bueno, ez dut ez zaituztet hemen eukin nahi afal ordura arte. Orduan, galdera bat da, behatz extra bat euki beharko bazenuten, non da zergaitik? Funtzionala. Hombre, aukeran bai. Eskerreko
eskuan, no? Akordeak, edo cejillak, egiteko, jo que se. Akordea argiagoak egiteko, bai? Eta... Ni behar dut. Ni behar dut, zeigarren behatza, nire eskua holan bada, eta da bizipintzen badu bere eskuan, ba egiten dit horrela. Asko handiagoa da bere eskua, eta daude abesti batzuk, nagoela jotzen, nago holan, eta azten naiz horrela. Eta egiten ditut, hirugarren trastetik egiten dudala 8. trasteraino. Hau en directo, eta da minutu terdi nagoela egiten 3tik 8 arte, eta bukatzen dudean riff hori da, como gracias a Dios, viene una parte fácil. Se daukat eskua, daukat muskulo hau, ya bobo. Joder. Dirás... Unos acordes un poco de cabrón, ¿sabes? Ya veo. Nik asko aldatzen ditut, gero, akorde berbera hartzen dut, baina aldatzen dut. Bera dago parte bat, Something to Believe in jotzen duela, eta traste egiten du alako figura bat, eta nik egiteko hori direktamente egiten dut. Da, beste voice imaten. Egiten dut nota berberak, baina Hammer on Love eta gero Slide. Bestela ezin dut jo, ez naiz heltzen. Horrek sonatu du Minecraften de repente sonatzen dunean algo raro. Vale, eta beste galdera da, eta hau gustatuko zaizuela uste dut. Zuek kontzertu batera zer nahiago dezu eramaten? Gitarra on bat ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli on batekin? A ber, gu nahi badugu ez dugu amplifikadorea eraman beharrik. Ja, hau da, joan behar gara lineara. Ja, baina. Es que una guitarra con la que estés cómodo. Es que... Ez bada ona, baina ez du zaratarik sartzen eta zuk zaude komodo, en plan, ha pasado esa barrera, zaude komodo, ja horrekin ondo, eta amplifikador on bat. Osea, soinu guztua gehiena amplifikadoretik dator, nire ustez. Nik hor nago, bai. O sea, metal egiten dugu, o sea, con la distorsión y tal, da igual que tengas unas pastillas de Harley Benton que tengas unas AMG. O sea, dago puntu bat non ez deko zentzunik. Eta hoy daos unos Harley Benton por 100 pavos que si te toca la buena, que creo que el ajuste bueno y no tiene mucha liada, flipas, gitarroin bat da. Bai. Danelek, Wizardeko Danelek erabiltzen dago, txopetekoa, bai, Harley Benton a muerte. A ver, oain dala urte batzuk zeukan fama oso txarra, Harley Bentonek, baina egia da azken urteetan, ostras, hobetu dutela desente. Es que da depende, da como una lotería. O sea, es que echando una Harley Benton, eta te puede llegar un mierdón con el mástil así, edo una guitarra que de primera se toca bien, o sea, suena bien, construcción buena. O sea, es que las fábricas son parecidas, o sea, datos guitarra gehienak, pues, de sureste asiático. O sea que tampoco, o sea, hay que criminalizar tanto una Harley Benton, baina sí, guitarra, nik, personalki igual, guitarra on bat, porque estés cómodo tocando. Orduan, eramango zenuke zure adibidez Ibanez hori eta Akademia ampli batekin jo. Es que, claro, es que, claro. Depende. Si nos ponemos así, pues igual amplia Beto. Ya. Porque el mítico, los dedos hacen al guitarrista. A ver, es que berez galdera oso matizablea da baita, en plan, claro, zer da gitarra txar bat, zer da ampli txar bat, zer da ampli on bat, tal, baina, bueno. Claro, baina, bueno, uste dut, que estoy con H y ampli on bat. Ados. Ba, eskatuko dizuet gauza bat, ni nigoa hurbila, vale? Orduan, utziko zaituzet hemen, con el chat, dauzkagula 3 pertsona orain begira, baina, bueno, YouTubeen ikusten dutenean ere egongo da norbait begira. Orduan, ba hori, entretenitu jendea pixkan niretzat, mesedez. Jo gitarreo batzuk edo nahi dezuena. Vale. Ni, pues, igual jotzen bat nire guitarra, igual explota algo, no sé, por la puerta de ganancia, baina, yo que sé. Si no, a ver. A ver, Orejo. Bueno, ni bantxen ator. Zuen eskutziko dut.
no cuéntate algo, H. O sea, ni... Espérate, que voy a hacer... Hago la mítica, no sabemos qué hacer, qué tocar. Tun, tun, tun. Tun, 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 sahur. Tun, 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 sahur. Saiatuko zara zu. Bai. Igual es que... Tío, debe hacer un post en el boteo de... Ya, pero está tirado, ¿no? Vale, sí. Bien de. Entzun da. A menos 20. Tralalero, tralalao, tun, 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 sahur. Tun, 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 sahur. Ahí está. Es que igual se va sobresaturando, o sea, hoy le está dando la línea a la guitarra. Es, pero nada, super revuelto. Zertzen hori? Rollo Gojira? Zen hori Spirit Box, Circle With Me. Joder, guapísimo. Oso onak dira horiek. Spiritbox. Bai, talde bezala sonatzeit ez dut asko entzun hori, neska batek abasten du, ezta? Hoi da. Bai, sonatzei ate, en entzun dut izena, baina ez naiz jarri rollo entzuten a fondo esaten dena, ez? Ba... Esan? Gauza kuriosoak dituzte bai, oza, hartzen dituzte bai, influentzia asko de Gojira. Ah. Bai, es que riff... Tienen el ruidito. Eta erabiltzen dute asko. Baina asko. Ja. Es que Gojira tremendo grupazo, Joder, top grupos. Bai. Gojira brutal. Eta, joder, berriro ere ekarri dut hilatu dugu oso ondo, ze orain ja pasatuko gara azken atalera dela
gusto pertsonalak eta influentziak eta gauza hori guztia. Orduan, joango naiz galdera ezberdinak botatzen, bale? Eta ez daukatu zertan lehenengo galderan esan beharrik influentzia guztia, baizik eta pentsatu gongo direla galdera gehiago, bale? Lehenengo galdera, talde favoritoa. Hasiko gara fuerte, ja. Niretzat, nire ez da aktualki gehien entzuten dudan taldea, baina behar bada Silosis, izan zen gitarra jotzea nahi egin zidan banda. Vale. Beraiek gabe behar bada ez negoke gitarra jotzen. Eta zure kasuan, David? Niretzat igual After the Burial. Si top banda a la que beti joaten naiz, pues yo que sé, me escucho todo lo viejo, o sea, recurrentemente, o sea, bai, igual esango nunca After the Burial, bai. Ben, Ninton Ryu estaten du Kamela, zakit. Zergaitik. Taburete fan. No, ez da torlo bat. Eta disko gogokoena? Nola ditzen zen. Es que hori iba cambiando. O sea, Ya. Justo, claro, bueno, justo disco igual es. Baina... Nola ditzen zen. Loath en The Cold Sun. No, barkatu, David? Loath lo hace. The Cold Sun. Ados? Eta niretzat behar bada Monuments de Amanuensis. Ados? Ados? Eta de masa o de zaten dena haunditik txikira goaz, disko galdetu dizuet, kantu favoritoa. Momentuan niretzako Natural Disasters de Tesseract. Me flipa, o sea... Azken aste honetan egon naz, pues, kanta hori entzuten, pues, en bucle, prácticamente. O sea, azkenengo diskoa, o sea, ez dakit entzun duzun, Tesseractena. Igual, o sea, igual esa proga, muy fan del prog, edo... Ba naiz, Fran, a ver, egon nintzen aurrekoan ikusten Lanprea eta kontzertu hau, que decir, Lanprea me flipa, Misen Abimen me flipa... Claro, nere arazoa da gaur egun, joder, por un lado, alde batetik pixkat nere ametsa betetzen ari naiz, ze ari naiz gitarratik bizitzen, entre comillas, klaseak emate ditut egunero. Baina, claro, egoten zara egun osoa, gitarra jotzen, entzuten zure ikaslea gitarra jotzen, askotan gaizki, eta gero, baia, iristen denean zure kotxean sartzeko momentua, no te apetece escuchar más. Te apetece, emate dizu gogoa jartzeko podcast bat, que hablen, tal, baino ez dit ematen igual bain dela urte batzuk neukan hori de, kotxea hartzen bakoitzan orduete, disko bat, tal, gaur egun alde hortatik, claro, gero jute baldin naiz kontzertu batera, hori, gozatzen dut pila bat, eta incluso zea ere, erresura joaten naiz urtero, 2016tik, roi, gustatzen zait musika, baino azken aldian musika berria entzuteak egin daukat arazo txiki hori. Ba, el prog me gusta. Tesseract diozu, ezta? Tesseract. Bai, Tesseract. Emango diot buelta bat, a ber, harrapatzen dauen egun hauetako baten. Tema de, uste dut, Natural Disaster direla 7 minutu, edo, pero flipas, o sea, es que, increíble. Eta niretzat behar bada Sleep Token Aqua Regia. No sé cómo se pronuncia, baina Aqua Regia de Sleep Token, que me parece un temón, oso polita da. Eta niretzat hori. Gaur egun. Ados, bai, claro, bai, hau. Eso va cambiando. Nik ulertzen dut galdera hauek ere pixkat arraroak direla, ez zaila dela esatea nire kantu favoritoa hau da eta beti izan da, hori badakit. Venga, hurrengo galdera, hemen dauzkat orain, bi galdera direla oso klabez. Lehenengoa da Metallica edo Megadeth. Eta zer gaitik? Metallica. Ni nintzen Team Metallica. Bai, baina? Team Metallica. Baina, es que igual da por los memes. Igual da ironiagatik, ¿sabes? Baina Megadeth, azken, yo que sé, azken urteotan son más Team Megadeth. Pero igual es por lo irónico. Porque... O sea, Metallicako diskografia osoa entzut daukat, o sea, ya me sé prácticamente casi todos los temas. De Megadeth no,
Ya. Baina, ahora igual me entra más escuchar Megadeth. Igual ya por lo irónico. Ya. Posible. Eta zure kasuan Asier? Nire Metallica. kasuan da Metallica, eta ez daukat arrazoirik Metallica. Ez diska guztiak, ze daude diskak ez ditu dala inoiz entzuten, baina Ja. klasikoak asko gustatzen ditute diska horiek, baina Megadeth ez dut gogoratzen nire bizitzan egon naizela Obsessed. Ja. Para nada. Baina Metallicarekin egon ziren urte batzuk Metallica egunero. Let him become a god. Tan, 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 tan. Qué temón. Eta ekarriko dut dikotomia hau Euskal Herrira Lertxundi ala Laboa. Es que Mikel Laboa es God. God tier, Mikel Laboa es God. Por cierto, Nik esan. amigo miserable dio Team Anthrax, por cierto. Pero bueno. Bueno, más el verdadero thrash metal. O sea, si nos metemos ahí, más thrash metal, porque Metallica son thrash metal, baina lehenengo diskan, ¿sabes? O sea, Ya. pero, bueno, Kere beste zerbait. se van perdiendo. Eta Asier zure kasuan, Lertxundi Nire ala kasuan Laboa. ez nago oso ondo formatuta parte honetan, osea, ezin dute esan edo bat edo bestea, zei ez dute, ez da bat ez da bestea. Nago oso galduta mundu horretan. Es que, bueno, nik Team Laboaren parte bezala galdetuko dizut. Baina ezagutzen ez txoria, ezta? Bai. No hay más preguntas, señoría. Gure bazterrak, tío, gure bazterrak. Ja, bai, baita. A ver, baina, esan nahi dut, A ver, esan behar badut, behar bada lagoa, ze gehiago, Bai, gauza gehiago, sonatzaizu. bai hori. Vale. Venga, a ver. Naucha también tú, es que qué temón y Vale, oin pixkat kaldera batzu datoz kontzertuei lotuta baita, vale? Lehenengo eta bain, kontzertuen aurretik alkola bai, edo ez? Ni zero. prácticamente casi straight edge. O sea, que ni eso te asko daten. Ados. Eta, sin más, ahí me abstengo de contestar. Vale. Ni kontzertuetan, jotzen dudanean, kontzertua baino lehen edo kontzertu bitartean, zero. Monster, Red Bull, beste Monster bat, beste Red Bull bat, bai, eta kafeina gehiegi, baina ezer, alkoholik, zero. Bueno, Ja bukatzean, bueno. Hemen, vale. Hemen, Nintorriuk esatu du, pero qué mentiroso, Dios mío, H. Eta amigo miserable dio, nótese el casi. Ez, nik kontzertu baino lehen ezer. Eta gidatu behar badut ere bai, ezer. Ados. Baina ez badut gidatu beharrik, kontzertua eta gero, bueno, Bueno, está pa eso, ez? ez da pa eso. Hori, ja. Hombre, Ja libre nago, Claro. Beer Clock. Beroklok. Eta, Ostiralean, Beroklok. eta Esan nuen. kontzertuekin lotuta anekdotaren bat edo zerbaitola graziosoa, kuriosoa, reseñablea badaukazue. Anécdota reseñable. Bueno, Guyotxerakoan. Bai. Bueno, edo ez, anekdota, sin más. Esan, David. Ostiralean, oza, pasan ostiralean, oza, jo genduen guk, pues, sortutako festivalean, Bai. Fest, eta el máquina de nuestro batería, o sea, le metió tantas percas que reventó el pedal. O sea que, o sea, así como anécdota, lo que se me ocurre es eso. Bomboaren pedala? Bai, rompió Bai. el pedal. Eta Gonza, Baina apurtuta, doble bombo a jotzen, metiéndole con el pie una patada al bombo. O sea, doble bombo a Hotzuen. O sea, no tenía maza, vaya Hotzuen dándole hostias con el pie. ¿Qué dices? Bai, un jamao que flipas. eta dago apurtuta esan dut ez da ensaiatu, osea, inservible. Egin zuen, bigarren teman apurtu zen, bokatu zuen bigarren tema ala nola, laguntza eskatu genuen ez gelditzeko, etorri zen Oyer de Pedro lagundu zigun, eta azken abestian
apurtu zen berriro, ya no había manera, en plan... Tío, Madre mía. Baina, tú, que flipas, que dio bolazo, eta, pues eso sí, Baina, así anecdótico. eta nondik buskatuzun? Rollo, Se rompió la maza, gero... La maza. cadena, no sé. Ya que Bai, movida. primero, lehenengo la maza. Eta gero, aldatu zuen la maza, eta no sé si kadenarekin zeuze gertatu zan, aldatzeakoa maza, no sé. Vale. Baina hori, claro, mientras sonaban los temas. Ja. Ja, Eta, ze goaz klaketas, Claro. ezin gara ditu, edo eta abesti baten eta bertean dago bat sintetizadorek David hau esateko eskerrik asko ere, eta momentu horretan ato correr como se puede arreglar, eta bueno, salbatu genuen, La baina... gente no es que se salvó, es que la gente tampoco se cató, ¿sabes? Ya. Que el doble bombo sonaba. Hemen esaten dago, uste dut, que lehenengo maza eta gero katea. joder. Bai, Venga, galdetuko dizuet bain Dream Team bat, vale? Da Dream Team bat, rollo, galdetu beharren bat, ze bajista gustatzen zaizu, no seke, bada, nahi dut egitea bakoitzak un supergrupo, un Dream Team. Vale. Pues... Es que ni el supergrupo que me gustaría escuchar ya existe. O sea, para Darko US. Satires Chelsea Greeneko abeslaria. Eta, bueno, oin dago Chelsea Greenen bebai, baina espaiten bateria jolea. O sea, da como un dúo. Vale. Eta egiten dituzte pues, un deathcore moderno que flipas. Así como Dream Team, es que yo diría Darko US. Como está. O sea, Vale. Vale. No se me ocurre ningún otro. Eta zuk hasi. Nire partez pentsatzen lehenago, behar berda Monumentsko John Brown eta bere basista bebai, gero Josh Middleton beste gitarran, soloak eta alan egiteko, baterian Casagrande, eta abeslari pentsatzen ari nago. Ba, ez dakit, eske abeslari bezala hor, ez dakit. Behar bada Gingerreko neska oso polivalentea dela, izango zen opzion bat. Ados. Zaten du amigo miserable gabizlari bera. Eta haiekin hartu nahi dut momentu bat esateko, tío, amigo miserable da oso nick desconcertante. En plan, da amigo baina da miserable. Sí, no, es duro, Vale. Ja, azken galderetan sartuko gara, ados. Nor berpiztuko zenukete? Bere kontzertu bat ikustera joan, eta gero berriz atzera zulora botatzeko. Dimebag Darrell. Vale. Ni Justin Lowe, After the Burleko gitarrista. Vale. Bebai oso ona. Jo, bebai. Es que capo. Alto capo. Ados. Orain, nik uste ja gelditzen zaizkigu lau galdera, vale? 3 lau galdera. Orduan. Lehenengo botako dizuet, la resistenciako galdera. Lasai, ez dut nahi jakin ze egin dezuen azken hilabetean, eta ez dut nahi jakin zenbat diru daukazuen bankuan. Ni nahi du jakin, momentu hontan zenbat gitarra dauzkazuen eta zenbat balio duten gitarra horiek. Hori da nahi duna jakin. Vale. Erakutsi. Zu edo ni lehenengo. Así seguro porque las tienes ahí, ¿sabes? O sea, tienes para flexar. Vale, ipiniko dute altaboza, itxegin mesedes, bitan zaude? Bai, entzuten da. Bai. Eta orain? Orain uste dut ezetz. Ondo. Vale, pues apaño. Review, gitarra. Vale, dekot lehen ESP LTD C1000 con la CMG, guitarra mitikoena hardcore eta metalcore jotzeko, eta pues eso, es que con esta no falla, si en cuanto cualquier cosa que estés de la a mí, va a sonar de puta madre, género horiek badira. La pasta. Hau zer da, pues,
La que me ha costado lo que vale, es berdina da. Lo que te ha costado. Hori da, Bigarren eskukoa da. zuri kostatu zitzaizuna, bai. 600 euro. Ados. Kostatu zitzaidan. Bai, gero daukat beste LTD bat, da H207, eta hauek bere lehenengo gitarrista, bai, bigarren eskukoa da, pastillak aldatu zituen, eta hemen daukat Barenak el Aftermath, eta hemen daukat Seymour Duncan, Di Marzio Ionizer. Eta hau da 300 euro aurdaindu nituen gitarra honengatik. Merke, ondo. Maravilla. Gero daukat hau, Ibane CRG ez dakit zer, RGD IX7. Las matrículas de Iván. Ja, hau da biz dauka berbera beste kolor batean, eta hau da pastillak aldatuko ditut, eta izan ziren 700 tartean, ez dut ondo gogoratzen. Eta hau da erabiliko dudan gitarra berria, urrengo onken diskan. Gero kat Jackson hau, dela oso barata izan zen, 200 euro uste dute ordaindu dituela horrengatik, eta gero aldatu nion pastilla Seymour Duncan batengatik, eta pues por tener una 8 cuerdas, eta hau erabiltzen nuen nire beste banda batean, Feat zena, eta kolorea oso ez da oso gitarrona, pero bueno, kolorea oso polita, en plan, 200 euro bakarri bale izateko, en plan, toca izuretxa. Dago hostia da por todas las partes, por eso fue tan barata, baina la parte garrantzitsuena dago ondo, orduan da bakarrik estetikoa, orduan niri bostu. Ados. Eta gero daukat hau, Admira bat, ez da ezer oso arraroa, eta dira izan ziren 100 piko euro, ia 200, ze da, ez dut inoiz jotzen, baina izateagatik bat etxean, ze azkenean gustuko dut, eta izateagatik. Eta oso, ez da baratilla. Venga, bas, David, tokatzen zaizu. Vale, pues ni hasiko naz. Nire lehenengo gitarra izan zen Explorer bat, una LTD X150 uste dut. 150 euro berren eskukoa. Eta gero, oin nire anaiak ideko. Ezin dut, no puedo enseñar. Hau, nire bigarren gitarra izan zen, 300 euro, da una Chapman ML3 Modern. Vale. Hau da de la tirada de... Ondillo ziren como un poco prototipo, o sea, que erosi nuen como super barato. O sea, nahi nuena zan, el Rabea Masaren gitarra, 20.000 euro, no, claro. Bueno. Gitarra hau, 350 euro. Ados. No mucho. Gero erosi nuen... Ivanov, no, ez. Zazpikordako Legator hau. Legator, horiek gitarra ona gehiago, está guapísimo. Bai, me salió a nada, o sea, uste dut, 250 euro. Hoy, esta vale 1.300 pavos. O sea, ni erosi nuenean, Legator zegoen a pie de quiebra. O sea, hau da importatu. O sea, erosi nuen desde Estados Unidos. Eta, pues, la marca zegoen, duela 4 urte edo, 3 urte, la marca estaba a punto de quebrar, eta egin zuten una pues liquidación total de modelos. Eta, pues ahora mismo, el mismo modelo, mismas specs, 1.500 euro edo, 1.000 euro edo. Ni erosi nuen por 500 euros. Era un guitarrón, 6 kordakoa, para el nuevo. Eta gero, bigarren eskuko, hau da, uste dut, nire lehenengo eskuko gitarra bakarra. Vale. Nik ez daukat, bez, lehenengo eskukoa, por ejemplo. Que la guitarra venga bien, lo importante. Ahí. Ibanez hau, era, pues, ASR-ek erakutsi duen 7 kordako gitarraren modelu berdina, baina 6 kordakoa. Hau erosi nion,
Evil Seedseko gitarristari. Por €1 edo. Uste dut, edo €1, no me acuerdo. Uste dut, 70 con el Higbag. Vale. Eta hau da nire onkeko gitarra main. Suena bien, es cómoda. Eta gero badekot beste bat, baina ez dakot hemen. Dekot 8 kordako gitarra bat. Bai, bigarren eskukoa. O sea, voy a hacer insertar PNG. Aquí está. Jackson. Es un Slash X. Bai, baina... Hau da, uste dut... Versión pro de la mía. La versión pro, bai, de la de la H. O sea, hau da, ni uste dut, esta es la mejor guitarra que tengo, baina da oso txikordakoa. O sea, asko jotzen dut, baina ondino, claro, implementarlo en onk un poco difícil. O sea, egingo dugu el salto a 7 cuerdas. Gero a futuro. Orain arte, drop zen afinatzen zenuten? Drop zen. Bai, drop zen. Eta orain drop lara zoazte? Es, drop F. Fa sostenido. ¿Qué dices tú? Hostias. Bai, lehen egon naiz gitarra berdea jotzen, LTDA, eta hori zegoen drop F-en ja. Drop F. Preparado a afinazio hortan. Fa sostenido. Bai. Vale, ostras. O sea, el mi normal... Sí, ya prácticamente es de sus sorts y soca. Mi normala... Ya. Prácticamente ari zara ematen 8 soka con nota, ¿no? En el 7. Es que nire... O sea, ia. O sea, 8 kordako gitarra dekot en doble drop C. O sea, daukat... subsuelo. O sea, cuando dut un... Zortzigarren soka berez dela fa sostenido bat, jeitsi dezu, ado. Izango zen drop C, gitarra normala, eta oktaba bat beherago. Vale. Hori After the Burial erabiltzen du, Animals as Leaders uste dut be bai izan alda, baina, para hacerse una idea, mi normala egongo litzateke 6. kordan, 3. trastean. Eta orain daukagu korda beste bat gehiago. Osea, da... Hori izango dugu urrengoan. Bai. Tenemos unas cuantas notitas Me cago en Dios. Muy grave, bai. Bai, joder. Guk batzutan planteatu izan dugu kabanekin igual, rollo, bai, igual, 7 sokatara pasatu, para un drop la, no sé qué. Bai, es que ya drop fa sostenido ya palabras mayores, bai. Bueno. O sea, oin, gure diskan erabiltzen dugu pitch shifta. Vale. Eta oktabatzen dugu, eta al final, bueno, es esto drop C, pero octavado. Ya. Baño... Ya. Vale, o sea, es que es un salto grande. Es un salto grande. Tema comodidad, ojalá la de 6, o sea, una 6 cuerdas barítona, porque es que finean, o sea, izango da rítmico o sea, no vamos a meter ahí unos solos locos como esta que entzun duzun Enterprise Earth. Jotzen dute, gitarista jotzen dau, 8 kordako gitarra bat egaz. O sea, egiten dute deathcore. Baina deathcore técnico, melódico, progresivo, no sé, una fumada. Pero flipas, o sea, tipoak erabiltzen dau gitarra oso. O sea, se meten unos punteos, unos colazos. Ya. Baina, claro, ez da gure kasoa, gu oso ritmikoagoak gara, eta orduan, pues eso, nos sobran cuerdas. Ya. Como, ¿te compras una 8 cuerdas para hacer así? Ven, sí. Sí, soy ese tío. Ba, nik zazpikoa daukat horratzean, eta baita ere bakarrik erabiltzen dut para poner un drop la y hacer el cabra, eta ya está. Eta erabiliar baldin badute, raya rollo más punteos, tal, pasatzen naiz ontara, Ni los leads y todo, jotzen ditut, pues egiteko pues, las capas de acordes eta pues, produkzio berrian. Egiten ditu 6 kordako gitarrarekin, porque azken filan... Erosoago da. Erosoago, hori da. Maztilaren lodiera baita, es que, claro. Bai. Claro, behintzat, produkzioa egiteko, bueno, gero, pues, direktuan, pues, jodeko dut, 7 kordakoan. Ados. Venga, ba, azken bigarren galdera. Eta galdera hau da, a ver, nolait, bai, ez da komplikatu da, nahi dut, post-gitarrista zuentzat influentziak izan direnak internazionalki, eta beste post Euskal Herri mailan baita ere influentziak izan direnak, edo, bueno, edo zuen ustez ondo jotzen dutenak, edo nahi dut zuena. Vale. Pues... Zuero ni. Ba, hasi zeu.
Yo me lo voy a ir diciendo mientras me venga a la cabeza. Ez que nik pentsatzen nengoen, horrezagaitik aldetut. Dik internacional, Josh Middleton lehenengoa, John Brown bigarrena, gero Polariseko mutikoa gure, que era de nuestra edad, hori ere bai, Ryan Siuek, hori ere bai asko, berak egin zituen abeste asko ikasi ditut, eta gero hemendik ez dakit zein ezaren plan, fijo, ze behar bada aldatzen doaz, baina hiru hauek, fijo. Gero esateagatik, behar bada Metallica, porque azkenean 17 urte nituenean, Metallica jotzen nuen, eta ez dakit norezan. Igual periferieko bat, ze periferi bai asko gustuko dut, baina ez dut ia periferi jotzen, ze oso zaila da justo. Misha Mansur da, zorko... Ja, Misha Mansur da bat, horietako bat, baina gustuetan asko influenziatu nau. Eta gero nazional, Niko Zebera erakatsi zidan gitarra jotzen, Niko Barandika, eleitu eskrimekoa, gero Hugo de Rise to Fall, ere bai asko, ze azkenean gitarra jo baino lehen zen hemen zegoen banda handia, eta asko gustuko nuen txikitan, eta hori hau izango zen bat. Gero beste gitarrista Dan, izango zen bestea, ze banda hori txikian nintzenean asko entzuten nuen. Eta gero nazionala, ez dakit zer esan, influentzia nire bizitzan, izango, te podría decir guitarristas que me flipan, baina influenciar, ez dakit, hemendik. Esan aldi da uno que te flipa, ez da, en plan... Ez du gogoratzen izera, baina, lo diré, Lanpreako mutia, Borja zen. Borja Mintegiaga. Hori da, Borja Mintegiaga. Hori oso, me flipa como toca, al final toca que flipas, eta bat falta zait, ez? Bat falta zait, ez dakit norezan, txikian nintzenean asko entzuten duen Crisix. El de Crisix podría ser, que de pequeño le metía al thrash metal que no sabía hacer otra cosa. Así que verá. Osea, Mintegiaga aurrekoan, tío, Lanprean kontzertuan nire gonora gora begira, plan de, tío, ¿qué está haciendo? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? No es normal. ¿Qué es eso? No es normal. Por eso digo que no es que me haya influenciado a nivel tocar, porque es que a nivel tocar, yo txerako orduan, es que no me voy a poner a tocar lo que... Porque es una cebada lo bien que tocan, las cosas que tocan. Es loco, es muy loco. Venga, David, tu chanda. Pues... así en las internacionalekin. Igual, lehenengoa... Un poco de... O sea, zaila da, porque... Ya. No, o sea, esto tengo como una jerarquía, o sea, tienes postak. Pues lehenengo Justin Lowe, After the Bulleteko gitarrista. Vale. Bai, Connor, ez dakit bere Loath bandako Connor, ez dakit bere el apellido. Ja. Connor Sweeney, uste dut dala. Spirit Boxeko guitarrista jolea. Vamos. Que ahora no me sale el nombre. Bueno, baño se entiende. Flipa. O sea, mítico que es como en el examen, ¿sabes? Que te lo pregunto, te lo sabes. Misha Mansor de Valle. Me flipa. Pues que es que es un pilar de la guitarrista rítmica. Y de los riffs con chugs. ¿Quién más? Igual. John Mayer me flipa. Vale, en un espero hori. Baina ese John Mayer da oso máquina. John Mayer, la cabra. Y así, ¿qué más puedo decir? Pasa con las nacionales que usted... Esan dituzu bost, ja, Esan dituzu bost? Bai, nik uste baiet. Nacionales... Mikel Serra, nire laguna da. Mikel Serra, puto crack, bai. Jotzen du oso ondo. El gusto que tiene, la soltura que tiene, o sea,
me flipa. Me bai. De hecho, esta guitarra se la pillé a él, la que he dicho antes. Aritz de Cherry Ugerrak, Vale. que también es la cabra, porque jotzen dau con un solo tono, o sea, tono bakarra. Eta egiten ditu los cleans, todo tono bakarra. O sea, da un maestro del gain, o sea, de ajustar cómo toca los dedos. O sea, es una puta locura. Porque badirudi que ditu pues 50 presets. Eta da Bakarra. potentziometro bakarra. Bai, gero Persefoneko gitarrista. Vale. Eta justo goindako... Podcasta daukala, bai. Bai. Me flipa mucho lo técnico, baina bai, egiten dituen ambienteak eta hori guztia, oza, Persefonen orkestrazio guztia, me flipa. Eta son buenísimos. Eta Angelus Apatriako Guillermo. Vale. Ya está, uste dut, no? Bai, Falta alguno. uste dut baietz. Bueno, Borja Mintegiaga bai. No, bueno, coño, Borja Mintegiaga. Sí, por supuesto. Ados, Por supuesto. bi gauza egingo ditugu, bale? Egingo dizuet azken galdera bat. Eta gero favoretxo bat eskatuko dizuet. Igual egingo dugu hasierrekin, bai izateko komodoagoa, baino lasai. Orduan, azken galdera da. Oain arte ongara azkeneko zatitxo hau entzuten pixkat zuen gustoak eta zuen influentziak. Eta orain nahi dut jakin zuen amorrua non dagoen, bale? Orduan, galdera zehaztuko dut pixka bat. Emango aldiman izuen oraintxe bertan aukera. Artista, talde, edo dena delako bat, eta bere diskografio osoa ezabatzeko, zein aukeratuko zenukete? Slaughter to Prevail. ¡Qué directo! Slaughter zergatik. Osa, ni entzoten dut deathcore asko. Vale. Fanatiko del deathcore. Baina, representatzen duen Alex the Terrible, da terrible. Osa, bai, beraiek egindako lehenengo EPA, aterazuten lehenengo EPA, osa oso ona da. Está guay. Estaba guapo. Muy guapo. Baina gero, eski atera duten guztia da como terrible. Osa, oin da como... Es metal de masculinidad frágil, ¿sabes? O sea, da como intentar demostrar que somos durísimos, no sé qué. Ya. Tío, ateratzen duten pues, tema tras tema es peor. O sea, da como más... igual egin dira viralak por ensalzar a Alex, ¿no? Como si fuese una bestia de vocalista, un no sé qué, es durísimo. Ya. Es como que egiten dutena da, pues todo es en torno a eso. No lo soporto. Ados. Muy sobrevaloradísimos. O sea, ikusi nituen en el resu. Bai, aurreko urtean, ez da? Bai, aurreko urtean. Baina gero, jotzuen Shadow of Intent, y es que increíble. Menuda paseada les pegó. Aurten joango zate erresura? Ni bai. Si me es posible, sí. A ber, han ikusiko gara orduan, ze... Eta ni zior noa. Ados. Ni zior noa, nila dakat entrada eta guzti. Falta zait zier jakitea zein nago pentsatzen eta esatea ezabatzea, hostia, es muy duro. Es duro, claro, plan... Es duro, no, es que niretzat, un poco, behar bada nire personal ratzunaren gatik, en plan, si no me gusta, directamente pasa a darme completamente igual. No, tienes que mojar, tío. Te tienes que mojar. Pues yo qué sé. Momentu bat. Hostia, vale, Mago de Oz. Ostras. Eta hori, zergatik? Ez dakit, ez dut, txikitan nintzenean, bai, pues claro, me gustaba Gaia 2 diska horiek gustuko, hostia, me gustan. Baina handik aurrera hasi dena guztia, cada vez me da más pereza. Ya, bai. No me molaba. Da, ulertzen. Bueno, también Pero cualquier banda en plan taburete también. Claro, es que... Yo digo del espectro metal, bueno, es pues que, claro, taburete de una. Es que jartzen baldima gara, dago mierda bat, mítico Bertin Osborne y toda esta mierda, pues es que hori... Claro. Ba hori, eskatuko izuet azken gauza bat, eta da, zerbait jotzeko, Asier. Igual, si no te pasas con los cambios de centros tonales mejor, zenik gainetik improvisatzen saiatuko naiz,
Baina, bueno, bota riff bat, eta a ber, zen moduz ateatzen den. Batzutan ateatzen da oso gondo, beste batzutan ateatzen da oso gaizki. Orduan, pues, Vegano, tú. vamos a ver. Toca vegano. Facilito. Vegano. ¿Qué quieres que mañana quieres que te pegue con caña para que es un solo duro o Nahi ez una. unos acordecillos? Nahi ez una, Vegano en bucle y ya está. bota nahi ez una, zeni... El de... No, Hori, esaten duzu? Intro misma, ¿no? Nahi ez una. Vegano, Mayer Deep. Ah, Turrun, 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 turrun. Toca. Nik ez dut Sí. Ja, es que nik ez dut entzuten ezer zure gitarra. ez duzu entzungo, ja, badakit, baina kontua da, Pero a la salida, Bai. entzuten dela. Ah, Baina, hala ere, entzuten zaizut super altu eta ez dut entzuten nire gitarra, baina, bueno, mango diogu beste bat olaxe eta bukatuko dugu. Ze gainera, toca el interludio, los acordes, igual que es más abierto. de... No, bueno, lo que quieras, tío. Pero te estoy trayendo deseo. De acordes no, porque no me... Bueno. Ah, te toco el mismo riff a ver qué... dale. ¿Qué tal? Luego te chequeo en YouTube a ver cómo ha salido. Dale. Zabaltziko dugu hemen. Eskerrik asko. Mira, es que... Hoi da. Salimos ya. Salida de